Zornotzako nazioarteko krosean bigarren, eta gaur ere hemen izango da Elena Loio, hortxe de ikusi dugu lehen irteeran, eta berehala aurrea hartu du Beatriz Txekoetxe. Krosean ez da hain ezaguna emakume hau, baina kontuz 2018an Diamond League saria irabazi baitzuen oztopodun 3000 metrokoan, 2016ko Olimpiar Jokoetan eta 91an jaiotakoa da emakume hau, Olimpiar Jokoetan laugarren egin zuen, baina lorpenik handiena iaz 2018an, iaz diogu, baina duela hilabete asko ere ez, Xavier, oztopodun 3000 metrokoan munduko errekorra hautsi baitzuen, orain lehenengo tokian dagoen emakumea. Bai, eta gehienetan transferentzia handia dago, esiko froga honetan, oztopoko froga honetan, eta hemen ikusten agira zapatia batean, bai. Erabiltzen dituzten hiltzeak, nolakoak izaten diren, oso polita. Nahiko bereziak dira gaurko barrutian gainera. Hemen solairua badaukagu pista, badaukagu harria, badaukagu batzuetan lokatza, eta gaur daukaguna da berarra, bereziki berarra, eta hiltze dodoreak behar dira. Beatriz Txekoetxen lorpenak aipatu ditugu, baina palmaresa aztertu ezkero, denen gainetik dago Helen Obiri, 89an jaiotakoa, Keniarra, 2017an munduko txapeldun izan zen pistan 5000 metrokoa. Urte bete lehenago, Rioko Olimpiar Jokoetan zilarra irabazi zuen proba berean. Eta iaz, bera izan zen markarik onenaren jabe, 5000 metrokoan, bera baino azkarrago ez zen beste inor aritu, eta azken 2 urteetan gainera, eta pistarra da guztiz, batez ere pistan lortu dituelako gauzari gandienak, 2017an eta 2018an Diamond League irabazi du emakume honek, Helen Obirik. Beraz, hori ez da txantxetakoa. Keniarren aldeko joera nabarmena du lasterketa honek, Ugandakoa ere aipatuko dugu, aurrean baita 204 zenbakiarekin Estela Txesan, 10.000 metrokoan iaz 9. denborarik onena egin zuen mundu mailan. 2018an bertan Commonwealth Jokoetan txapeldun izan zen 10.000 metrokoan, eta Afrikako txapelketan 4. eta Afrikako txapelketan 4. izan baldin bada, pentsa, maila handikoa dela arnasa luzeko lasterketetan, oso atleta zuri gutxi inguratzen direlako, Afrika jatorrikoengana, jatorrikoak diogu, gaur egun, Afrikar jatorrikoak beste herrialde askotan dabiltzalako, besteak beste, hortxe, Yasemin Khan. 203 zenbakiarekin ezkerraldean ageri dena, eta atzeraxeago 208arekin Lili Partridge. Erresuma batukoa, orain atzean geratzen. Erresuma batutik beste ordezkari bat ere etorri zaigu, Erresuma batutik ez, Irlandakoa da, Sara Tracy. Sara Tracy ez da aurreneko tokietan ageri, Hausart, Partridge, eta ederki sufritu behar du, hasieratik erritmo gogorrantzekoa jartzen ari baita. Keniako oztopodunetako espezialista Beatriz Txekoetx. Taldea luzatzen ari da, hasieratik Xavier Txekoetx. Jolas gutxi hor. Atleta Afrikarra gainera aurre hartu dute, eta kitxo. Hor bat zegoen, aipatzen genuen atleta Erresuma batuko Lili Partridge, baina hori ere atzean gelditzen ari da. Aurreneko itzuli txikia osatuta, 3 itzuli handi egin behar dituzte ondoren, eta palmaresari gainbegira da bota ezkero, Xavier, iaz bareindar batek irabazi zuen, baina gura ere jatorriz keniarra dugu Ruth Jebet, oztopoetan espezialista, 2017an Etiopiar batek Senbere Teferik, 2016an beste keniar batek Irene Txepetek. Zer iruditzen aurten Ergoibarkoek emakumezkoen lasterketarekin egin duten ahalegina, horrela behar bada gehiago ulertuko dugu Gebrerekin gertatu dena, apustu handiak egin dute, izen handiak ekarri dituzte. Bai, eta, karrera neurri handi batean,
erantzun egokia da. Eta Afrikatik etorritako atletak goi mailakoak lau badituzte, normalean bat edo bi, eta askotan hiru, asko bezala hiru, eta hementsa daude. Espainiako atletak ere hoberenak, salbuespen, Valentzia daudenak edo Europako txapelketan erreboko txapelketan daudenak, beste guztiak gehienak gutxinez hementsa daude. Maila orekatua izango nuke, gizonezko maila handia da, baina emakumearen karreraren maila handia da. Hori antza zan hemengo apostua. Betetzeko moduan daude. Eta behar bada ulertu behar da, izan ere Elgoibarko krosa alako bidegurutzea batean baitago. Zergatik? Hortxe duzuen Partraitz, laugarren tokian. Zergatik bidegurutzearen kontu hori, IAFek berak beste asmo batzuk badituelako. Aurten indarrean jarri nahi zuen, azkenean atzeratu egin dute, baina mundu mailako cross zirkuito bat antolatu nahi dute, pistan Diamond League horren antzeko zerbait antolatu nahi dute. Mundura zabaldu nahi bai, baina munduan tradiziorik ez duten lekuetara eraman nahi dute crossa, horrek esan nahi du, tradizio handiko cross batzuk egutegi horretatik kanpo utziko dituztela. Eta arrisku horretan dago Elgoibarkoa bera ere. Eta nik uste dut hortik ere etorri litekeela ahalegin hori, ez da puntuak lortu, sailkapen horretan urtero sailkapen bat egiten baita, goian egon, sailkapen buru ia urtero azken urteetan Atapuerkakoa dugu, ondoren Italika, eta 3. tokirako lehian hortxe dabil Elgoibar, ezta? Hor sendotu, hor indartu eta hor erakutsi Nazioarteko Federazioko agintariei Elgoibarrek ere osatuko baldin badute, aurrera aterako baldin bada cross hori, hor egon beharko lukeela erakutsi. Bai, eta ez da bakarra munduko ranking antzeko bat edo challenge antzeko bat, baita ere fetxaren aldaketa. Nola edo ala antza koe nahiko luke, IAFeko presidenteak, Sebastian Koek, nahiko luke urte guztia atletismoz, goi mailako atletismoz ornotu. Horretarako nola edo ala krosa eta pista estadia fetxa antzekoak edo badaukat, eta beak nahi du gauz hori argitu eta garbitu. Hau da, orain daukagu krosa, orain daukagu pista estadia, orain daukagu beste edo mendiko karrerak edo maratoiak eta horretarako eta horregatik ere hortxe dago borruka ilun bat, isil bat, eta nik esango nuke Elgoibarrek apostu indartsu bat egiten ari. Txeptegei, hasieratik aurre hartuta, parean du orpo-zorpo, bikeniarrak, Obiri, ondoren Ugandarra, Txesan eta atzeraxeago Jasmin Khan iragan astean, erraz irabazi zuen Kanpatxon, lehen ikusi dugu hori, gaur gehiago kostako zaio Europako txapeldunari. Mina hortxe dago, Hortxe duzu Khan, Ilemotza. Jatorri Keniarra. Eta azken urteetan, Turkiarekin ari da, bertako herritartasuna lortu ondoren. Horretan ere mugak jarri nahi ditu, Xabierrek aipatu duen gizon horrek, Sebastian Koek. Eta neurri gogorragoak, erabaki gogorragoak, eta galbae estuagoa pasabeharko dute hemendik aurrera herrialdeek, batez ere hiruaren bitartez Afrikaldeko lasterkaria bereganatzen dituzten herrialde horiek galbae estuagoa pasako dute, eta ez zaie hain erreza gertatuko kanpoko atletak bertako herritartasuna lortzea. Baina prozesu hori martxan dago. Urte asko daramagu histori horretan sartuta. Zenbat atleta kubatar Europa etorri dira. Espainira edo Frantzira edo Italira. Orain daukagu azkeneko asteetan atleta afrikarrak, Marrekosekuak. Gehien bat Europara etortzen zirenak eta orain Espainia etortzen dira prozesu horretan daude. Aurreko astean bat sartu da, aste honetan beste bat,
badakigu beste baten bat ere hortxe da, bere prozesuaren bukaeran, urte asko da mate Espainian, edo batzuk konkretuki, bata Bizkaian, bestea Gipuzkoan, hori nola lotu. Zaila da, baino Sebastian Coeren irizpide bat da. Eta ez du izango ez dela garrantzitsuena, baino, garrantzi handia duka. Bat gehiago? Bat gehiago, bai. Hainbat indargune dauzka zabalik, Sebastian Coek, eta dena garrantzitsua bakoitza bere arloan hori bat, dopajearenakin zer esanik ez, ezta? Eta aste honetan bertan, albistea berriz ere Errusiako dopajeari dagokionez, Xavier, zer egingo dute, erabaki atzeratu, ze erabaki dute oraingoz? Errusia kanpoan egona da. Estaduko babesarekin egiten zen dopajea zerako tarte. Eta IAF-entzat kanpoan dago, oraindik ere. Amarentzat errekuperatu egin du, baina ikusi du, ara joan direnean, ez diotela utzi bertako datoak eta ikusten. Eta datorren 22an erabakiko dute jarraitzen du, ala ez, kanpo. Horretan ere gogorren Nazioarteko Atletismo Federazioa bera ari da. Naiz eta amak onartu nolabait ere, baldintza gogorragoa jarri zituen IAFek eta ez zuen onartu, eta Errusiako atleta bakan batzuei eman zien aukera parte hartzeko, baina ez Errusiaren izenean. Horretan gogorrari da. Eta Erne, bigai itzuli falta direnean, Obirik gogor aldatu baitu erritmoa, hori da hori. Astinaldia eta era bat utzi ditu aurkariak. Nola Goiz xamar, ez da? Txepkoetx, Alakan eta baita Txesan bera ere. Oso gogorri, Obiri, oso ausart, konfiantza ikaragarriz. Bai, abiadurare bai. Eta oraindik bi bota gota dira. Ikusten da pistarra dela, hankara luzearekin, hanka indartsuak, marka ikaragarriak ditu pistan, eta munduko onenetarikoa da, aldapa gogor horretan. Mintxetako barrutiko aldaparik gogorren hause da, aldaparik pikoena, 4. kilometroa osatuta, atzeko hirurek bat egin dute, Txesanek harrapatu egin ditu Txepkoetxetakan, beraz, Keniarretako bat badoa, eta berak irabazten baldin badu, izen handia Elgoibarko krosean emakumezkoen palmareserako. Helen Obiri era bat apurtu du proba. Ondoren Txepkoetx, Txesanek ere reakzio ona izan du une batean atzean geratu ondoren, saiatu da Obiriri eusten, baina nik uste dut azkar konturatu dela, lan handiak direla horiek beretzat, eta berriz ere babesean joatea erabaki du. Helen Obiri alde batera utzita, Jasmin Kanek. Asko falta da. Alde handia lortu du bai. Oraindik hortxe azalduko zaizkigu 2., 3. eta atzera xeago 4. Jasmin Kan geratzen ari baita. Beraz, aurrean zegoen Europako ordezkari bakarrak amore eman behar duela dirudie, ea aldapa honetan, Mintxetako armailen atzealdean dagoen aldapa gogor honetan bat egiteko moduan den. Jasmin Kan, posta behartzaio ederki. Estela Txesan, Ugandako ere, maila honean. 14 minutu dara mate, oandikan karreraren zati handi bat falta da. Aipagarria, atleta azkarrenak orako auzura ematea, hainbeste kilometro falta. Behar bada gainera, Obirik horren behar handirik ez zuenean, ez da? Oso besteak aldean azkarra delako, biztarra delako, eta berezko abiadura hori baduelako, Xavier beste batzuek ez dutena, berak badu hori, baina jartzu ari da ligotzen. Aldapak egiten ari dela, seriak aldapan egiten ari dela dirudiak. Hor atletismoan ohiko lana izaten da, aldapak egitea esate baterako, eta horrelako bat egiten ari dela dirudi.
Besoak asko mugituz, atzera eta aurrera. Gorputzaren aurrea. Ikaragarri lagunduta besoekin. Aldatu du. Helen Obiri aldapa behera, zailena eginda. Aurki helmugan izango dugu berriz ere eta beste itzuli bat osatu beharko du Helen Obiri. Denera 7.621 metro. Elgoibarren baino gutxixeago. Eta munduko cross txapelketan baino desentez gutxiago. Gutxiago, bai. Berrindu egin dituzten lanak. Bai, hori prozesu normal bada, eta horren atzean badaude beste prozesu batzuk ere. Martxa atletikan ere, oraindikan ez dago garbi joko olimpikotan 50 kilometro izango den emakumearentzat. Alde batetikan emakumeak bere berdintasuna nahi eta logikoa da, eta beste aldetikan komunikabideren pegak, eta da oso froga luzea dala, eta hori irudi aldetikan eta eztabaidagarria da. Ez dakigu izango da hori, eta zenbait interpretarentzat oso garrantzizko erabakia da. 20 edo 50 markatu egin. Xavier, aspaldi honetako erakustaldirik handienetakoa ikusten ari gara Elgoibarren. Ez bigarrenari ateratzen dion aldeagatik, daraman erritmoagatik baizik. Ez dakit kilometroak ondo hartuta izango diren, baina urteroko erreferentziak dira. 5. kilometroa 15 eta 53 segundoan, alegia 3 eta 10ean ari da kilometroko. Eta hau ez da asfaltoa, ez dago lokatzik. Lokatz handirik ez dago, hori hala da, baina erakustaldi ikaragarria ematen ari da, korrika oso dotore, indarra handiz, bizi, benetan apustu handi egin dute emakume honen alde, eta oso... Hau gainera da musuturik etorri, Oso ondo ari da, Helen Obiri. Duen maila horren berri ematen ari da argi eta garbi, mitxetan bildu diren zaleen aurrean. Gaur jende asko hemen mitxetan. Lehengo astean Zorrontzan ez bezala, eguna ere alakoa, eta Txesanek ere alde egin dio Txepko Eskeniarrari, Ugandarra, 2. tokian beraz, Estela Txesan, 3. Txekoetx atzerago, kan azken itzuliari ekingo dio berehala Helen Obiri. Oraintxe, kanpai hotza. Amabos bat segundoko aldea badu gutxienik hortik gora esango nukenik. Hementxe duzu 2. Txesan. 15 segundotik gora bai. Ia 17 segundo atzera xeago Txepkoetx, 19-20 eta 27 segundora 4. tokian kan, eta hortik aurrera, edo hortik atzera, atzera zulo ikaragarria. Afrikarren eta Europarren artean dagoen mailaren maila aldearen adierazgarri. Ez daude Europarrik honenak hemen kankenduta, hori ere hala da, baina munduko txapelketan honelako gauza asko ikusiko ditugu, datorren martxoan izango da Danimarkan munduko txapelketa, eta Afrikarren gandik hurbilen estatu batuarrak izango ditugu, Bizpahiru ordezkari on dituztelako, baina favorito argi eta garbi Afrikarrak izango dira. Etiopiarrak eta Keniarrak batez ere. Oraindik ere emakumezkoetan behar bada gizonezkoetan ez bezala Ugandako korrikalarien gainetik daude emakumezkoak nabarmenago. Gizonezkoetan hurbiltzen ari dira, lehen aipatu ditugu. Hemen berriz ere aldapa gogor hori. Zein darrarekin igotzen ari da. Aparta Helen Obiri. Hemen diferentziatea zen ari da nabarmen. Hor 2. ondo hau ere, oso ondo. Estela Txesan, 96koa da, gazteagoa, baino gazteagoa da, 22 urte ditu. Txepkoetx, 3. oztopodun 3.000 metrokoan munduko marka utzi zuen iaz, marka ikaragarria, 8 minutu eta 50 segundora inguratuta jada emakumezkoak ere oztopodun 3.000 metrokoan.
eta askoz ere gehiago sufritzen. Kan, honek zer esan nahi du? Kanpatxoko krosaren laburpena ikusi dugu lehen, eta gura izan zela, Kanpatxoko krosak izan zuen maila, Xavier. Kanek irabazi eta nola irabazi, eta gaur hemen laugarren. Alde horretatik, emakumezkoen lasterketa soilik hartuta, puntu askotxo aterako dizkio Elgoibarrek Kanpatxori azken ranking horri begira. Obiri, letra larriz, Xavier jarriko du bere izena hemen palmares handi honetan Elgoibarko krosean. Emakumezkoak aurrenekoz 1972an hasi ziren. Belen Azpeitiak irabazi zuen 72an, baita 73, 74, 75 eta 76an ere. Beraz, bata bestearen ezetik 5 garaipen jarraian Belen Azpeitia zenak. Amelia Lortzak, beste euskaldun batek, beste bitan ere irabazi zuen, 82an eta 83an. Herrerako ekipokoa. Eta Afrikarren lehenengo garaipena 80koa da, Leila Budina, algeriarrak irabazi zuen, 80an. 80an, Mukamurentzi, Ruandakoak, gogoan dugu, Mukamurentzi ere. Keniarren lehenengo garaipena 81an, Susan Sirmak, eta hortik aurrera izenak Kimaio, Gixak, Ribeiro, Derartu Tulu, Edith Masai, Abeilegese, Ayanu, eta azken urteetan Ayaleu, Burka, Hiwot, Belete. Hauxe da, Elgoibarko krosa, Xavier. Aipatu duzu, Derartu Tulu izan zen, lehendabiziko atleta afrikarra, burrezko domin bat lortuzuna, arnazarruzeko karreretan joko olimpiko batzuetan, Barcelonan. Ellen Mayer izan zen bigarrena, Sudafrikakoa. Ez du amore bat, Ellen Obiri, erraz irabaziko du Elgoibarko krosa, aurten 76garrena, eta haze urtea, aurrekoa 2018 Elgoibarko krosaren zat, Xavier, 75garren urte hurrena batetik, egun batzu lehenago hemen jai handi bat egin zuten. Gero berriz ere protagonismoa hartu zuen urtearen bukaeran Elgoibarko krosak Donostiako nazioarteko atletismo zinemaldian. Elgoibarren 75garren urteurreneko dokumentala eman zutelako bertan. Euskal Telebistak egina eta urtearen bukaeran zer gertatuko eta IAFen argazki honenaren saria. Iaz, Felix Sánchez Oñatiarrak Selemon Baregari ateratakoa. Ia urte osoan Elgoibarrez izketan. Ondo bete zuten egutegi osoa. Elgoibar munduratu duen krosa da dokumentalaren izenburua eta hori egia izan zen. Benetako egia izan da 2018an. Hori da hori munduratzea, Xavier. Bai, jauna. Hasi eta buka. Azken metroetan da Helen Obiri. Aurki izango dugu helmugan. Berriz ere Keniar bat nagusi. 2016an Irene Cheptaik egin bezala. Gorpuzkera ez dauka oso kroseko lasterkalariarena, baina bueno. Zangoei begiratu, nola zein dar dagoen, nola altxatzen dituen, orpoak atzealdetik. Hau da sasoia hau. Indartsua, indartsua azken metroetan. Erraz, eraz, askorik sufritu gabe bukatu duela ematen du. Eta oraintxe lehen dabiziko irrifarra, 24 minutu eta 18 segundo. Eta bikaina, bigarrenak ere egin duen lasterketak. Aintzat hartzekoa, Estela Txesan, munduko txapelketarako aintzat hartzekoa izango da. Gaztetxoa.
Oso ondo, 19, segundora azkenean. Beste 2 segundo atera dizkio azken itzulian. 3. Txepkoetx. Podium galanta osatu du aurten. Elgoibarko krosak emakumezkoetan. Hau atzerago. 36 segundora. Beatriz Txepkoetx. 4. tokian. Jasmin Kan izango dugu. Baina atzerago. Kanpatxoko irabazlea. Minututik gorako atzerapenarekin. Alde handia da. Hortxe dago Europa. Minutu eta 6 segundora. 5 pasatxo. Oan gureak ikusi behar ditugu, ia nun daukagun hor, Arroyo edo. Ikusi ere ez dugu egin, alakoak izan dira eta aldeak. Hasi da, tikan gainea. Ikusi ere ez, Helen Arroyo eta gainerakoak. Ez da bat ere erraza izaten, alako aldea izan da atzekoak harrapatzea, baina gaur Helen Obirik nahi izan duenean lasterketa hautsi du eta bakandu ederra eman dio lehenik lauko taldeari eta besteak ere ondoren banaka helmugaratu dira. 5.000 metroko laiztekalaria da, baina 10.000 metron ere ez luke arazo handirik izango. Nik uste hori aurrekoa Partraitz dela, edo ez aurre hartu dio Holt. Aurre hartu dio Partraitzi. Pentsa, 2 minututik gorako atzerapenarekin Holt. Ingelesa izango da 5. Kate Holt. Nicola Taylor. Ingalaterrako beste ordezkari bat ere hemen izan da, Robinson eta Tashimovitzekin batera. Eta hor bai, Partraitz. Azkenean 6. izango da. Hausart hasi da Partraitz. Bai. Eta iristea kosta gero. Ingalaterrako beste ordezkari bat iruditu zait. Eta hortxe Helen Aloio. Helen Aloio helmugan, Robinson ingelesarekin batera. Bikain Helen Aloio beste behin. Bai. Sasoiko dago. Sasoiko eta sasoi honean. Denboraldi borobiltzen ari da. Ia geho arnasa horiek maratoian ematen ditun. Zulema Fuentes Pila ere helmugaratu da. Gaur Sánchez Eskribano berak nahi baino atzerago. Eta sufrituta, hemen Alessandra Aguilar, oso argal dago Alessandra Aguilar. Bere kroseko garraian baino baino maratoian oso argala egontzan. Bai, baina harritzen hauena da atletismoa erabat utzita ez, baina haurdunaldiarekin eta abar, erdi utzita izan ondoren horrela itzultzea, ez da? Hain argal, pentsatzen dut, maratoiren bat egiteko asmotan izango dela, Xavier, edo ez dakigu. Hemendik aurrera zer asmotan izango den, baina oso argal, Alessandra Aguilar, hainbatetan saiatu izan da, maratoiko Espainiako marka hausten, 2 ordu 26 minutu eta 52 segundo, Ana Isabel Alonso Donostian egina 95ean, ez zuen lortu eta beregatik hor beharko du oraingoz. Gebrek beste aleginen bat egiten ez duen bitartean, osta gertzaio Gebreri ere, marka handia delako, hemen berriz ere, Obiriren helmugaratzea, eta berriro esango dugu ez dara, aspertuko Xavier, erakustaldi aparta eman du Obirik, oso dotore korrika, eta niri burura etorri zait, bera ikusita, Poltergatek egin zuen ura, ezta? Munduko onena izan da etorri zen, hemen irabazi eta handik 2 hilabetera munduko txapeldun izan zen Poltergat, eta hemen erakustaldi eman zuen. Zeragarri korrika egin da, gaur ere Helen Obirik antzeko egin. Oantxe ikusi dugu, Jacqueline Martin amaitzen, bere azkeneko denboraldia da, jende guztia agurtzen, 25 urte egin zituen, bete zituen, 26 urte bete zituen aurreko asteburuan, Zornotzan, eta, bueno, emakume langile bat, urte askon aguantatu duna goi-mailako kirolean egotea, eta, bueno, agur bero bat emendikan ere. Jacqueline Martin agurtu zuten Zornotzan, eta gaur ere hemen, Pitagorasek ezurrik ezpaldin badio, 31 eta 40 da, Javier, eta 31 minutu eta 36 esan duzu.
4 segundo, horren azpitik. 3 eta 10 oraindik ere. Martin. Errexe zaten da. Ez da agortzen. Oraindik ere hor jarraitzen du. Eta bien bitartean emakumezkoen lasterketako irudirik esanguratsuenak. Hasieran Txepkoetxek agindu du. Berak jarri du erritmoa. Eskuinaldean, Obiri, Zuriz. Atzera xeago gerora bigarren izan dena, Estela Txesan eta laugarren Jasmin Kan. Turkiarra, Europako txapelduna, azken 3 urteetan, bera izan da Europako onena. Eta Obirik erritmoa aldatzea erabaki duen unea. Oraindik asko falta zen. Bai, oso azkar. Bi itzuli, haundi, bakar-bakarrik egin ditu Obirik. Eta une batean erritmo aldaketa bortitz horren ondoren Kan Turkiarra saiatu da, Obiriri eusten, baina berehala konturatu da beretzat ezinezkoa zela, eta atzean geratu da, eta azkenean laugarren egin du. Hortxe duzu 3. Beatriz Txepkoetx, historiako espezialistarik onena, oztopodun 3.000 metrokoan. Palmaresari dagokionez behar bada ez, baina azkarrena bai. Bera bezain azkar, ez da beste inorribili oztopodun 3.000 metrokoan munduan eta historian. Jon Redondo, Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendariak eman dio saria bigarrenari, Estela Txesani, eta hirugarrenari, lehenengoari ere berak emango dio, Helen Obiriri. Hemen berriz ere Obiriren azken metroak. Eta badator podiumera. Ondo merezitako txaloak, Helen Obiriri. Garaikurra eta Euskal Herria gaudenez, ez txapela emateari utzi altzioten. Lore Sorta